Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Irungo Meaka auzora joanen gara eta bertan Ola sagardotegiaren bazterrean Iñaki Bengoetxearekin egonen gara. Bera kontatuko digu pixka bat ea zer nolako denboraldia heldu den sagarretan eta sagardo ere badakigu urte osoan eaten denez ea nola konserbatzen duten, ea ze iraupena duen eta ea urtengo urtea nola joan zaien. Bestetik, Iñakirekin egon ondotik, albaitaritzaren atala izanen dugu eta gurekin Jose Txezurieta, bera genetikan aditua den gizonak, bera kontatuko digu orain dela berriki, bukatu berria den Salamankako feria nola joan den, eta baita ere, beraie genetika munduan punteroak direnez, zertan dabiltzan. Kontatuko digu eta pixo bat urte bukaerari begira zer duten eskuartean. Saioaren hasieran esan bezala, hementxe gaude, Irungo Meaka auzoan eta gure ondoan hementxe dugu, Ola sagardotegia eta gu Ola sagardotegiko sagasti gazte baten aintzinean gaude eta nire ondoan Iñaki Bengoetxea, bertako nagusia. Eta Iñaki, ematezun txotx denboraldia atzo hasi genula eta berriz ere ja horrari begira gaude poliki-poliki, ez? Bai, gero eta uroko badoa denbora, ez dakit zartzan egelako zer, baina segiton pasatu da, udako bero zakarrak eta ja heldu da udazkena. Bai, beti esaten dugu, ez? Sagardoa gustora edaten dugu eta sagardoa egiteko betire sagarra behar da. Ez dakit, iazkoa izugarria izan duzen, ez eman zuen ekoizpena, aurten poliki-poliki sagar bilketari begira, ez dakit zer sumatzen da sagastian? Iazkoa izan duzen ikaragarria eta aurten bezeria, ez urtia bezala, eta sumatzen da sagastien lehortia jondela da. Horrek ere laundu indio erortzen, mariposak eta harrak ere hiru generazio etorri die, eta orduan dena laundu indio, ez? Beroak laundu dio insektori, insektoak bere lan egin du, eta batetik sagastiare nekatua zen pixka bat joan den urtien, pixka bat ez asko. Eta orduan aurten dago lautetik bat hola. Bai. Orduan, pixka bat horreri aurrein behar edo dagoenari egokitu. Eta ezagit, eguraldia beroa aipatu duzu, idorra, beroa, ezagit horrek pixka bat sagar bilketaren prozesua aurreratuko duen o antzeko izanen da beste urtetan bezala? Ez pixka eta aurreratuko du, azukria heldu zaio jonden urtean gelditu hori izan duen hon, azukria ez zela galdetzen, oso behan du bukatu nuen gaina, azaroan, baina aurten heldu da ja nahiko ikusten zaio azukre martxa badula, eta hola lehorra pixka zeitzen badu, hilan 20 aldeko biltzeko modun da. Bai. Bilketare ez dakit pixko bat nola antolatzen duzu bilketa, pixko bat barietateka edo sagastin arabera edo... Saiatzen naiz barietateka egiten ere, baina gero sagastin araberane bai. Hemen bilantxutena, Ondarra bialdeko, horiek lehenago etortzen die eta horiek biltzen txut azkar xamar. Eta gero batxot bai, azkeneko urtetoko barietateka bai, baina normalin nasien biltzen txut. Bai. Ja urte kuadrilla, sagarra ondo eta sagardoarekin esperientzia duzula. Hor, ja ekologikoan aurrera pauso hori eman zenuen, Euskal Sagardoa zigilloaren edo jatorri zendaruaren barruan ere sartu zineten. Eta alde hortatik garbi dago ez, bide honetik zoaztela, kalitatea da bermea. Baina, gero, topatzen gara, horrelako urteekin, behar bada, sagarra ez dagoen urtearekin, eta ezakit, alde hortatik nola lortzen da, pixka bat, oreka bat lortzea, eguneroko martxa horretan. Gu bezalako sagardote txikik ez da hain zailare, zertik, sagardoa, gardua bezala aurrea pausu mantzun bere konserbatzeko forman, orduan kopeletan sagardoa badakagu, desente, nahiko ondo dago, oso ondo, eta hori dago botella bat bezala, orduan 10.000ko, 20.000ko kopela bat, kontrolatzen maizu temperatura
eta nola opakoa dien, termikoak ez dute galtzen bate. Bai. Horiek gaten aldi 2 urtean, aurtengoak intzeozen hasita, eta lasai datorretin sagardo honek jango da. Bai. Hori da, ez gaur egungo aurrerakuntzak horiek hartzen du, ez? Naiz da ez duzuen lortu edo ez den lortu sagasteak urtero ekoizpen antzeko ematea, gaur egungo teknologi berri hauekin lortzen da sagardoa urtero berdintxu izatezkenean. Bai, eta jongo geha pixat bilatzen ere ez urti hau, asko den urtean saiatzen egia eta proba batzuk egin jonden urtean, aurten ez zen itei. Datortien berri egingo dugu. Eta nik uste sagastea deskansatua zibar dela, kendu bertzaiola asko duen urtean, mordua kendu inbertzaiola. Eta orduan urrengo urtean emango du. Baina, momentuz ontzilek egin baliatzen geha, kontrolatu temperatura eta ontan nahi geha. Aurreko edo aurtengo izan duen txotx denboraldia, iaia esaten aldugu normaltasun batean izan duzela, baina heldunarei begira, ematen du, ez behingoz, zalde batera utziko ditugula, ez neurri guztiak, oantxe bertan horrela gaude eta itxaropentsu, ez? Bai, poza pixkate, ematen du astura egiten du zaitun jendik, baina handik hor dago, eta baina ematen du pixkate ohitutzen egiala, eta nik uste jarri berko dugula, martxan bildurrak ezin geha beti bizi. Bai. Covid garaiura edo konfinamentu garaio horrek, ekarri zituen zenbait gauz ona, eta horietako batzuk izan du ziren, alde batetik jendea botilan sagardoa ohitura handiagoa hartzea edatea, ez? Kanpora ezin ziteken joan, eta etxean disfrutatzea sagardotaz, hori lortu zen. Gaur egunean asko baloratzen da bai txotx denboraldia eta sagardotegiko menua eta sagardotegian egotea, baina etxean gustora edo ostatuetan sagardon bat edatea baloratzen da, ez? Eta ikusten da, ez? Ohitura hori, tendentzia hori, joera hori badagoela, ez? Bai, nik uste handik lana bagoaz pixen egiten, eta gehiagin beharra do, bai ostatutan eta kontzientzia zilu hori, baina badoa pauso ondo jaman du, eta hortik joan behar du, bidea nahi bat jugo mengo baserritan zerbait probetxo atera mengo lurraki, bertoko produktuak ekoiztena, hasi eta konsumitzen, bestela jaidakagu. Bai, nahi izaten dugudanok ez, sagardoa edaten duguna botillatik batipat, sagardoa gustoko izatea. Gusto guztiak ez dire berdinak ere hori horrela da. Ez dara. Baina, zuek bai bilatzen duzu ez, esperientziarekin eta gaur egungo nasketakin da saiatzen zarete sagardo mota bat egitea, ez? Bai, konsumidoriei gustatzen dionako hemengo jendiari, eta beti sagar beratxuak nolatugun toki berako sagarrak, batez beste urtero jendia pixatu ohitu egiten da, ez hortea. Gero egia da, ardua bezala, batzuek gustatu ditela sagardotegi batekoa, bestekoa, baina nola kontrolan kalidadea pasten dugun, ezin da ez dara zu nahi duzun bezalako tejo txarrarik, ez da, zigilua kalitatekoa pasabar da. Orduan hor dago filtrua, eta nik uste hor saiatu behar dugula, denak ez dein konsumitu edo ez duen jendiak asko galdutu, bildur hori, nolako sagardo zangote den. Baizik, gustatu ez gustatu, hori beste alderdi bada. Baina sagardo txarrik, merkatuan ez dago. Bai, eta prozesu ez egiz, sagardo bera, noiz sagardo bera joaten da aldatzen. Sagardo bizia duen edari bat dugu, eta ez egit, baina iristen da momentua botilan daulikan mantentzen da, edo noiz aldatzen alda pixko bat bere ezaugarri? Bai, botilan gero be prozesu bukatzen du, eta egoten alda sagardo mikatza baldin badu, aurten joan den urteko sagar asko genuen mikatza, iraupena ematen di horrek, eta iraupena horrekin 2 urte botilan lasai egoten alda. Bai, baina zapore bera, sagardoa, sagardo konkretu batek duen zapore aldatzen joaten da, noiz aldatzen da edo? Hori behin botellatuta urtia zio bai. Bere nerbio hori jozagun txinparta edo freskotasun hori normal. Persona bezala helduala galtzen joaten da, ez? Eta sagardoare bai. Baina nik uste urte betien sagardo ondo botellan ona baldin bado eta gorputza baldin bado irauten du oso arras. Bai. Sagar bilketara bueltatuaz, Euskal Herri mailan hemen lursaila badakigu nolakoak diren, mekanizatzeko ere sagardotegi desberdinak edo elkarteak erosi zituen tresneri makinaria oso berexia. Ez dakit zure kasuan denetarekin izan duzu, ez? Baduzu esperientzia denetan, da ez dakit ze balorazio egiten duzun.
Makinarian aita nahi sartu beharra dago. Guan berriro egin dugu sagarbiltzeko beste sistema batekin Austriatik etorri eta sagasti txikiteko probak, bateriakin, oso katxarro politak, harinak eta 34 kilo pisua, kotxe bat ineamatuko modun. Orduan, aigea pixenaga probatzen, zertien kanpo itan aidea enpresak bai baratze txikiteko makinariak bateriakin da sortzen, eta sagarbiltzen berdin. Eta nahi badakat sariekin biltzeko bi sistema, eta, bueno, oan pixat, lurretik handina goneskunak kendu dela, azten geha astintzen sarien gainea. Eta sari hori biltzen dugu hidrauliko bidez, kajoi batera. Orduan pixkanaka, holoko gauzak ere ondo etortzen dira. Zertikan teknologia pixat espazio aurre joaten atzera gelditzen zea eta noizko. Alde batetik, denbora ere aurrezten da ez, badire batzutan, balan batzu momentu konkretu batzutan da presak egiten direnak, eta bestetik ere gizakia ez, gizakia ez gaude bizi osorako eta, paliz hartzen du. Paliz hartzen du, eta gero eta eskulan otoko jende gutxigo dago, orduan leheno etxe bako etxetik askotan esaten duguna, atia jota ezen ziren 5-6 lagun, oain bat obi bizi gera, orduan ez dago jenderik gane, eta mekanizazio behar da. Eta, poliki-poliki hortan goaz. Zuek ere hola sagardotegian, urte osoan zabalik goten zarete, txotx denboralde bukatzen deliken ere, hortxe duzu ez, jatetxea, ostatua, atari eder hori ere, eta ezagit, zer nola joan da pixko talde hortatikan uda partea? Nahiko ondo, ezan jendea ibili da, igualdi ederren ditun, Agustoko pelota partidak ere jokatu txugu urtero bezala, berreskuratu dugu hori ere. Aurten udazkeneko sagarren egunare berreskuratu nahi dugu. Eta, bagoaz, pixkana berriz ere bueltatzen eta martxa hartzen. Hemen urte guztian da, aktibidadea. Jendeari gogoratuko dugu ez, sagarraren eguna edo noiz ospatuko zuez, egunarekin, ze ordutan da, ze izaten da bertan pixka bat? Aurten ere azkeneko larun bat da, irailean, 24a. Eta bertan erakusketa txiki bat ingo dugu sagar mota klaseak, desberdina dienak, jendeak ikus dezan baritate desberdinak. Eta gero eman nahi dugu txistorra parrilan erreta eta berakin sagardo berria. Pitarra edo zizar hori, jendea probazala, aurtengo sagardo mustio berri hori, arratzalde on bat pasiez, trikitik iruan eta festak irun. Jendeari ohitu hazi, heldu dela sagarran sasoia, sagardo ito garaia, eta ze baridade ibiltzen txugune, ikus dezaten. Baridade aldetikan betikoak dira, ez? Ez egite hasi zareten, sagasti gaztairen bat, baridade berriren bat sartzen edo? Gu betiko klasiko gabiltza eta izan gustura, eta gaziak direnak eta besteak, 15 klase hogei ibiltzen ditugu. Erakusketan, eta gero principal ibiltzen dugu, 12 ardi bat, zortzi bat. Eta gero hor da, gako, ez, pixu bat eskuan, asketak gustukoa diren bezala egin, da... Hori da, hor dago importantiena, ez, mikatzak eta garratzak, nola atezan den, hor dago, bere ekilibrio esaten dena. Oso Iñaki, ikusten dugu ez, azkenean naturak bere prozesua jarraitzen du, sagastiak sagarra ematen, nahiz eta batzutan gehiago edo gutxiago ematen du, sagarrondoak bere sagarra ematen du, eta azkenean hori da abia puntua, sagardo bat egiteko, eta gero, danaz, danok sagardotaz disfrutatzeko, sagardotegiko txotx denboraldiaz, eta azkenean euskaldunei gustatzen zegoen bezala ez, ongi jan, ongi edan, da lagun artean gustura on. Hori da, azken batean osasun ezan nazio egin gehiago, ez da beharri mundu honetan. Hori da. Ongi, ongi joan dadila dana, eta modua baldin badugu bilketen edo hurbiltzen garen, eta bestela antzintxo, aurreaxo, txotx denboraldea hurbilduala, izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Akortzeko igual bukatuko dugu, así que... Aitzongi, garte. Eskerrik asko zuri, aio. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, albaitaritzaren atalean gaude, eta gurekin Jose Etxezurieta dugu, bera albaitaritza barruan, genetika alorreko arduraduna, eta Jose, alaxe da ez, azkenean genetika garrantzitsua da, hazien da munduan, badakigu,
Eta orain dela berriki iraia hasieran lehenbiziko aste horretan, zeu ere Salamankan izan duzinen, feri batean, eta egia esan ospe handia duen feri, ez? Zuk azalduko diguzu pixka bat zertzenan egiten zen, edo zehazien da mota izaten zen, edo... Bai, hilan 2-tik 6 arte, ospatu zen feri hau, esaten da, larre behien edo araitako behien Ego Europako importantena dela. Elkartu ziren 1.000 animali, gehienak behiak, geho behorrak eta ardi eta horiek ja pixka bat oso gutxi eta pixka demonstrazio gisa. Nion konkursoak eta behi hazien da pila bat eta arraza pila bat, beste 40 arraza diferente guazien. Bakizu, daudela oso arraza produktiboak, limusinak, txarolezak eta horiek, Pirenaikak blondak, eta gero bertako morutxak eta berrendak, eta, kristone pistola zegoena, Orduan, feri horretan batipat izaten da, lehiaketa orduan izaten da, kategoria desberdinetan, Bai, lehiaketa diferentek izaten dira zenbait arrazatan, hori izan zen txaroleza, limusina, eta blonda batez ere izan zen. Gaina, ospea handia, eta gaina, esan nahi nuke, Euskal abeltzainek nahiko indartsua direla, batez ere limusinan hainbat sari hartu zituzten, batez ere Gipuzkoako zenbat abeltzain. Eta esango nuke, eta baita blondan ere, blondan noski, blondan nahiko, baina bazeuden baita abeltzain galegoak eta Kastilakoak ere bai, behintzat Euskaldunak hor diren. Gaina, esan behar dut, beste Gipuzkoako jueza bat zegoela limusin arrazako txapelketan. Bi juez ziren, eta bat Gipuzkoarra, bai. Pirenaik arrazan ere, Euskal Herriko abeltzainak baziren, ez? Argazki ikusi ditut, eta... Ia, asko, eta, han ez da, txapelketa zen, minon, bai, demonstrazioa, erakusketa gisa, antzeuden, bai. Azkenean, sektore horretatik bizi denantzat, izaten da pixo bat, erakusleku bat, ez? Azkenean imaginatzen dut, bezero asko joanen direla, elkar solastu, elkar negozioak egin... Hori da pixkat, nazten da pixkat, alde batetik bertako tradizioa, bertako merkatua, gero erakusketa, eta komertzio eta lana. Gu adibizan estan bat montatu genuen, albaitaritza genetik izan egon zen, eta gure artikula, gure katalogak erakusten, eta izan ginen. Hori da, ez, aipatu genuen aspalditxo ere, nola albaitaritzaren barruan bazpi enpresa ezberdina badiren, bat albaitaritza genetics, bazkenean genetika munduari dedikatzen zaretenak, albaitaritza barruan, eta orduan zuek zuen estanan, eta estan horretan, zer, zuek bezero dirango abeltzainak, katalogoak erakutsi, zer izaten da? Danetik zerbait, pixkat erakutsi genuen ekarri genituen gure materialak eta bai gure katalogo diferenteak. Esan nizun pixkat, esan genuen beste batean, eginela larre behietan ere pixkat preparatzen eta eginen espezializatzen, zatik, beste mundu bada, behi pintotetik oso diferentea da. Eta gure katalogoa, gure produktuak adierazteko eta erakusteko, hainbat katalogoak eta prestatu genituen. Eta, genuen promozio bat, pixkat gu erakusteko, lehenengo aldia zen, gu joten ginen lehenengo aldia, eta oso arrakastatxua, pixkat bat, kanpokoa ginerako edo, atentzioa dituzun eta oso gustora bukatu genuen, Orduan, suposatzen du, bezero berriak ere behar bada edo etorkizuneko bezeroak. Hoi da, helburua, da bintzak kontaktuak egin genituen asko, pila bat eta interesa bai. Sektorea, badakigu, sektorea nola dagoen, sektorea zuk kontaktu gehiago duzu, lehen sektorearekin, abeltzainekin, ferira ere, eraman duten abeltzainek azienda hori, kondizio bikainetan eraman gozuten, eta hori badakigu azkenean bazkatu behar da azienda eta sakeletik ateri behar da, ez? Sosa, urten ari gehiago, bazkarik ez delikan, ez? Ze balorazio egiten duzu pixka bat, alde batetik bai pollita horrelako feriak ikustea primerako azienda, baina bestetik realitate egunerokoa oso gordina da, ez? Realitate hori da, eta pixka denen giroan hausnartzezan hori entzutezan, ez da? Esango ezagu, garai oso arraruak daudela, berriak gode, notizi diferenteak, eta eunetik egunea denak aldatzen dira, prezioa gora, prezioa ez dakiz zer, gero espektatibak, esnia falta izango dela, haragitakoak ezin dituztela merkatuetan kolokatu, oso merkatu nasia dago, nasia, bai. Eta, zuek alare, saiatu barzarete, zuen dagokizunez, etorkizun bat egitea, ez? Genetika da etorkizuna eta hor ezin daiteke relajatu, ez?
Bueno, bai, azkenean galdetzen diatenean, ni pixkatu igual erantzun oso generikoa, oso axaleko izango da, baina esaten dut, etorkizunan jarraitu ordu eta norbaitek elikadurak elikatu imarko dela mundua, ez? Esan dut, gero eta populazio handio geha, eta gero eta basaretar gutxiago, orduan gauza ez dute kuadratzen, ez? Eta orduan etorkizunai begira, nekazal eremuak eta gero herri despoblatuak eta hori denak soluzioa beharko dute. Eta nik uste dut gu horrean berdegula, gu gure produktuekin eta beti baserritarren ondoan. Bai. Genetikak ez, genetika behar bada baten bat ikusten dagoena ez da lehen sektorekoa, edo ez du gehiago kontrolatzen, norla azalduko nuke zer den genetika, eta momentuan ze modutara hobetzen alden genetika hori? Bueno, beti esaten da genetika, adibidez esnebietan esaten da, gastuaren euneko 2 izango da, euneko 1,5 edo 2, tartean, binon, euneko 100 afektatzen du. Zu gauza hori egiten dituzun genetikan, gero etorkizunan hor ikusiko zu, emaitzeko hor ikusiko dira, ezta. Eta bueno, genetika guk ere gure aldetik, albaitaritzan aldetik, bilatu behar dugu produktu aurrerakoiena, berritzaileena, errentagarria eta eraginkorrena lagungarri izateko mundu nahastu honetan. Bai. Azkenean, bueno, bilatzen dena ez, hazienda ez, bizidunak dire, eta bizidun horietan ere hobetzen alda beraien ezaugarriak, ez? Hori da, bai. Zenbait ezaugarri diren morfologikoak lanerako baliagarria direnak modu batera edo bestera, eta beste asko baina da produktibitateari begira, ez? Hori da, bai. Gu ikusten modu argazki bat, oan dela 40 urte behi bat nolakoa zen, edo adibidez Pirenaiko behi bat, eta hoengo behietako modelo bat eredugarri den behi bat, ez dugu, ze ikusirik, ikusten dugu, azala kolore berdina, adarrak, ez da izan, bueno, morfologia eta aldatzen ari da, erabat, azkenean evoluzioaren legea da, zein bizi da, ondona denbo berriari egokitzen den hori da iraungo duena. Eta gu, nekazaritza munduan barruan, baserritar bere munduan eta animalia mundu honetan, holaxe jarraitu behar dugu. Bai, eta jendeak erranen du, eta genetika hori nola hobetzen alda, nola lortzen aldugu, ikuilu bat, urtean dagoen hazienda hori, genetikoki geroz da hobea izatea. Zer egiten da, ze aukera dire momentuan? Aukerak dira, lehenengo gauza da etxalde bakoitza edo baserritar bakoitza edo ganaduru bakoitza realitate bat dauka, ondo aztertu behar da, zer behar duen eta zer dukan. Eta gero behiratu behar du, pixkat kanpoan edo beste estratoetan ze gertatzen da, estudioak, ikerketak, eta nundinoa dihoazten berrikuntza guztiak. Gu adibidez, egia jotazu, genomikan, asisexatuan, eta hoko guzetan, embrioietan, eta zoze sortzen da berria horren marko dugu baitare, eta eskaini gero gane duzalei eraginkorrak eta errentagarritasuna lortzeko bidea. Eta gaina zemaitzak beti esaten dugu gaurko behar ditugula iaia, ez? Mundu honetan, leheno ikusi behar izaten zen, ez zen baten alabak, eta beraren alabak zer errentagarritasuna ematen zuten, gauzak oso azkar ez da pazientziari jaurtarako ere. Gauzak oso azkar dihoazte, bakizu zaten da. Norbaitik ez du leitxe madutxinan, hemen pulmonia da, zeitzen harrapatzen dugu. Orduan, eta hori gertatzen da, gauzak informazio hain azkar dihoa askotan eromena dela, baina egokituen bergera eta hor beti aurrean ibili behar dugu. Albaitaritza bertan, Euskal Herrian, konkretuki Elizondon sorturiko enpresa bat, baina, gaur egunean... Hor ere, evoluzionatu ingenun. Evoluzionatu induzue, eta hor duzue sustraia, baina... Sustraian dago, bastango herri hortan hor dago sustraia, gero irurtzena zabaldu ginen, eta gero handik ja zabaldu da, ez da bakarrik albaitaritza, ez dago bakarrik hor, baizik eta gero hainbat eta hainbat jende daukagu Espainia guzian, eta baita Frantzian ere, gure izena bandera gisa ematen dutena, baserritarrei edo ganaduzalei, produktuak eskintzeko. Eta hor, baldin mazabete merkatuan eta sektorean beste urte eta gero, seinale kompetenteak, lehiakorrak zaretela eta gauzak ongiten dituzuela, ez? Bestela gaur egunean desagertzen da. Ja sartuta gaude eta ez dago remediorik edo aurrea edo aurrera, hori da. Zu ere danok bezala adina aurrera baduie, eta atzetik ere heldu da jendea, ez? Hor baduzu pixo bat etorkizuna izateko, erreleboa, jende berria, jende gaztea... Bakizu albaitaritzan ja esparru asko daude, albaitari munduan zarrak juten ari dira, jubilatzen eta hor, eta gazteak etortzen ari dira, odol berria etortzen ari da, eta eraginkorrak eta onak, eta
eta gu gure aldetik baitara genetika munduan, baitare, bandela gutxi miren zagartzatu etorri izan gure gana, eta oan beste bioteknologa bat ere sartu ekipoan, hasi berria da, eta gurekin pentsatzen dugu denbo asko eta lan asko egingo dula gurekin, bai. Bai. Eta salmenta azkenean, gaur egunean globalizazio honekin, ez dakit kalterako edo nerako izan du den, baina saltzen alda mundu osoan, ez? Bai, eta gauzak ondo egiten badira, salmentak sortzen dira azkenean, bai. Azkenean gure premisa bitako da. Lana ondo egin, gauzak zintzo eta jator landu, eta emaitzak ematen, gero etortzen dira, bai. Eta bukatzen joateko ezagit, urte bukaerari begiratola, zaharrak berri, ez da, deus berririk aurre ikusten, dagoena mantendu, pixo bat egoera berze tendentzia hartzen dunez, o? Ez da, ja denak analista gisa bihurtzen nahi gera, eta ez da nahi dira, ez da, esnea falta izango dela, eta ja zirela gaztandegiak behan artean borrokan, esnezaleak eta beitegiak eta hartzen, eta suministratzeko, eta prezioak gora diko ez dela. Ez dakit, bildur pixkat ematen du, zatik prezioak igotzea hona da, zehozke joko dira, igual eromena pixkati gauza egin berko lidezke pixkat denak apaldu, lasaitu eta bere leku hartu, ez da. Nio ez dakit ez da kaxa, Ikuilu asko gaizki pasatzen dugu dire, ez? Bai, noski. Etxeko bazka asko egiten dula ez ikuilu batean, eta etxeko bazka urten den bezala, joan den bezala, guain udazkeneko euri pixarro horrekin zoztre moitu izanen da, baina horre jarremeio txikila da, urtengo urtea nahiko txarra izan da generalen, eta ez du laguntzen, gauzak kanpoan dauden bezala ikusita, eta bertatik ez dukagu soluzio handirik ez dago lehidik ez. Joxe, zuek jarraitu orain arte bezala ez lanean, saiatzen abeltzainek etorkizun hobea izaten, eta guztiok bertako produktuak izan ditzagun kontsumitzeko, azkenean hori da helburua. Hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, nizuen arte. Beste bat arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.